esango nuke Azpeitin dauden festadatik igual nire gustokuna dira. Kanpotik ikustie bakarrik festak asko esan diege, eta gustoa ibili naiz. Baina gero parte hartze zuzena da on momentutik hori beste gauzera da. San Sebastianak orokorrien disfrutatzeko festa batzuk. Gustatzen gaina parte hartuz eta zer daudenak ikusiz disfrutatzeko festa batzuk. Ohituta neuen hori plaza jutea en plan gurasuek ikustea eta bertako burrunbaie kristona izatea, ez? Eta barrutik bizitzi eta gaina familikukin oso politxa izan zen. Al estar dentro, tocando, es una maravilla, ¿eh? Lo vives de otra manera. Gaztetan kristonen mozilukin atabalak puskau, danborren bate bai. Es que ni ceno, el día de la tamborrada ni ceno con el grupo, pues no me entra de los nervios y tal, y la gente me dice, llevas ya 30 años y todavía, si te la sabes, pero es igual. Ni bakarriak egit, niretzako San Sebastiana dira, Azpeitiko festain nagusienak, dudik gabe. Nik uste azpeitiarrak barrun daukeun zerbait dela, eta oso garrantzitsu dela, bai txiki-txikitetiken hori bizi izen deu, ez? Hemen bizi gehanok eta antzeman egitea. Azpeitiarrak azkenin txiki-txikitatik dakeun gauza da dela tanbora dira, eta barrun dakeun gauza da, eta espontaneo gertatzen sentimendu bat. Azkenien iluntzeko 12 plazie beteta ikustie bezalako ineretzako ez da.